goizazten dira goizero, txandal berri baten postasuna, garrasi batekin joaten da. Hori ez, zapaldu torturatzen, bizitza bazartia del leku baten, eratzen du txori. Txoriak txaboloan dago irakurtzen, 1000 kilometro ibilitako eskutitzek, bapatean gorrotoz betetako, boki bazartu nere gainean zato. Orduan bai, orduritasun aldia, jipoitzen hau eta sentitzen nahi txiki txikia, kunola zuntxitu tirokatu gabe, ari dira probatzen itotzen. Maite duzun jendea tortzen da, bihotza postuta aldu batzuetan, amatalakunen begietan, ikusten dituzun injustiziak. Non gaude, non daude